50. ipuina, piztia itsusi eta gizon bideaztia. Lidia aldamenetan dagoen eta Atlos deritzon mendi batean ezagutzen dira piztia izugarri eta itsusi batzuek. Muruetan dituzte idizkoak bezalako adarrak, oinetan dituzte ahuntzak eta beste guztian daukate gizon nano edo txiki baten itxura. Heldu zen mendi hartara leku urrietatik erromes edo gizon bideazti bat. Irten zion esan dugun bezalako aberezatar edo gizon piztiatu itzuziak zeinari ematen dioten satiroaren izena. Diotza honek batez gizon erromesari. Atoz beldur gabe nire etxera, emango dizut maiona, bada mendi honetako adatz eta elurrak nekatu ez gainetik, eman esango dizute gozea. Etxera heldu zirenian gizon bideaztiak eskuak berotzeko estutzen eta igurtzen zituen bata eta bestea elkarrekin. Egosten ere zuen ahoko arnasa esku zabeletara.